Eta alde ingo dugu kilometro batzuk, nunbait erantza eta etorri Inazio eta Sustrai. Edinburgon bizi zarie. Sustrai bertako esarelako, eskoziarra zarelako, eta zu Inazio Euskal Herritarra izen arren, ingelesa ikasten, urtebetien, bertan zauezelako eta han ezagutu zenun Sustrai. Eta ez da notizik gitxi etorri handik, egunotan, izan be, Brexitaren alde, Europar Batasunetik alde egitearen alde egindabielako Erresuma Batukoek tartean Eskoziak. Independentziaren galdeketa tartean, eta hori izan da eztabaida sutsu zuen artean, bai ez alde ia lortu genuen, eta orain hau. Eta zuri Sustrai, Inaziok argi galdetu dutzu. Alde egin gura zenduen, baina behitu orain, nora egin behar duzuen alde. Gure lurretan latza izan da, Europaren presentzia, hori dela ta bozkak ikusiz, asko kartu du etxia, baina bestela aztertuz gero, emaitzaren esentzia, orain pixka bat hurbiltxeago, dago independentzia. Europa aldean jarraitzeari, egin diozue uko, independiente izan nahi hortan, duzuen ez mila truko. Baina zalantza bat dut barruan, esango dizuta punto, zalantza daukat bozkak eta honetaz, ez zareten damutuko. Damua gora, damua bera, zerka zaltzen du ondoen, zer pasako da emaitza gertu, eta banandu ondoren. Ni lasainago bai oso lasai, berdin zaitze pasako den, mundua mundu izan da Inazio, Europa sortu baino lehen. Mundua beti izan da mundu, gauza normala da aizu, ta horregatik alde egitea, nahi duzue pausuz pauzu, baina alere oraindik Sustrai, ni hemen kezkati nauzu, zalantza daukat esan egia, bueltatu gurako duzu.
Nik bueltatu nahi nuke akaso, badut nahiko txoro aize, naiz Europatik guztia izan, murrizketa eta guraize. Orain artean zu Europarra, zure txampon, zure klase, ta orain tratatu behar zaituzte, txileno bat bezalaxe. Txileno batek duen tratua, ondorioz dugu kaltean, eta horregatik gaude orain, ateratzeko atean. Askea zara izan nahi duzu, eta hori ezatean, ezin algara askeak izan, Europa aske batean. Zure inuzentzita xalotasun, horrek laztu bihotz mintza, begirazazu egoerata, aztertu zazu bizitza. Emaitza txarra baina Londresek, behintzat eman digu hitza, nahiago nuke zuen herrian, ala egingo balitza. Eztabaidatzen egon gaitezke, ordu luzez buruz buru, nire barruan eta zurean, ditugu mila helburu, baina ondoren dena lortzeko, ene hainbeste apuru, orain pentsatu guztia lasai, eta hitz egingo du.